Horken komplikazioa bizitiba da gauta daola elektran edo eskiten kopuru. Eta nik hori ikusten dut, erderazko itzulpen gine bai. Azkotan jatzen zuen, aman, karro, del. Nik hori euskera dut dut. Amanagin, gauta zegoela, zentzen. Ben, iztala genuen, zailan nintzen, adin duketenak ikusi, eta haber zerbait ulertzen, edo ilusio, edo kopizio. Horrean, txino lan egiten hartu ikusi, eta esan, eiba, hemen, erreminta zenbaki eta izartzen, erren zenbaki. Beste batzutan, aldun gehienak sartzen ditu. Ikusten da, U batek ez du, I bat edo L bat bezan inbertu dupatzen. Eta itzulpenak zenbat I, L ditu, pare bat, margena daudezu edo guztia daudezu eta horre egin nintzen. Hemen adibidez, laguntz, hiru, laguntz, lau. Laguntza sartzi izatzen daudezu. Baina beste zita batzu daudezu, askotan kunbertzen duen horta pintatzen. Hau da berdin, bi eragiketa konpakena. Hori gaten azera negoutazioa. Hori zuten azkeneko lanaia uste pintzen. Eta gero ez da egin duak leku aukera. Bete sartu dugu batenek jaratzen. Eta hau da uste makina hori historia. Orduan, azkenean jarri zituzten tema eta ze horiek ikusi da, azkenik itzulpen simple edo zeratzela. Gero doit hori jarlan euskera. Orduan, gaur egun itzulpene makina honekin, bentsat, makina honekin badauke euskerazko tradizioa. Ez horiek nahi egin hori bezala, kolaborazio txiki bat zazpenik itzulpenek badauzkio lako makina egitio, ondikio, txikitio, kapazia egitio egit, baina ia dintzen pase bat badu, hau duzkenak eta moldatzeko bezik. Hor da egiten duzkela, edo usilio gehiago, hizkuntza blokeatu zertako, hor gelditzeko finko. Sistema eragilea MS2 da, eta nahi behar esplikazio. Honen hizkuntza behar zuten da e-karpeta. Karpeta dago, lenguajes karpeta dago, e-ona, eko fitxero horiek letzen ditu, eta horren kargera sartzen ditu. Horren, nahiko izan duzan, artxibo horiek blokeatzi edo karpeta horiek kentzien, o akcesu kentzien baita ere, eta iazta. Eta, letzen du karpeta osan dagoen orduan arraxa dizkitea notzula, baina baita da duke konektore bat teklao sartzeko. Teklao hartzen duzu, MS2 hartzen duzu. Eta zuko, hiru fitxero horiek borratzika, jazta. Karpeta oso dura, edo ez dela nago nila zutekezu, lanak euskera zara. Eta horrek jaren nahi da hizkuntza dut, lanak egiten.
testu bitxero bat aldau, egin, argi, ez da hori. Eta arazo ez da automatiko edo automata egungo kontu egiten berez arazo da ezkenik itzulpen. Itzulpena, zein egin gordu? Apupena izaten baduk ez. Ez da geuka ikasunik, o ez gai o dirua kostatzen. Gure kasu honetan, zarreiko bitzeriko itzulpena egin du bide oso motan, zati oso motan. Eta gero badi, kasu honetan, pantalla taktilean ez, oitzie, agindu duetan. Horretuak, lagunak egiterako orduan, badokazure gauzeta... Gaina baino da, beste osein zenbaki kontrolekin, okarazo egin nazio. Honek ez da pelikua previsto, Eukiazeak espezifiko horre ideitzio aurreko horra delantera. Beste ideitzio horra trasera. Lokako trasera. Atzeko horra. Beste inungo kontrolik ez dauke. Zen ez lleva bino euske, igual de kodigo batekin, larabita ez dakizen bat. Honek moitzen du hor gau, zertuntako hor gaunik ira bat egin. Honek ez honek espezifiko eta ez da programatzen ez dut lagun. Hemen ingenuen itzulpena para avancer carro. Avance del carro es avance carro delantero. Ya yo, no la había visto. La alternativa es que eta gero alba du nago, esfortzu egin. Azontan nupenekin, dauti kolaborazioa izan behar zartikoa. Artututxero hori, intzulitza, gero gugingo dugu, trasbase hori. Eta trasbase itik gaur egun nik izuzak zemik dizkete bat, baten zartu eken, eskuntza berri bat, dizkete berri bat zartzen dut, karpeta sortu berko nuke, ikusi besti nino den, karpeta bizot orko kiet. Ez da hori. Y automático, digamos, ya itzulpen berri ezatzen. Hasierako hilabetin bai. Ideak egin. Ya, zeinek ez daki, estopetan eta zer.
Escucha, pega muy. Vale.